Grabatzen ari garen unean gaueko 11:05 gutxi diren honetan Real Madrilek eta Atletico Madrilek Santiago Bernabéu futbol zelaian jokatu duten Txapeldunen Ligako final zortzirenetako joaneko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Garaipena Real Madrilentzat izan da 2-1 emaitzarekin eta honen bestez Txamartingo taldeak abantailarekin ekingo dio datorren astean Metropolitanon erabakiko den kanporaketa horri. Gogoratuko dugu aurreko jardunaldian bi taldeek oso bestelako emaitzak izan zituztela, batetik Real Madrilek 2-1 galdu zuen Betisen aurka Villamarinen, eta Atletico Madrilek berriz 1-0 irabazi zion Atletiki Metropolitanon. Honen bestez, gainera Atletico Madrid lider iritsi da ligan eta Real Madrid berriz 3. postuan. Beraz, hori guztia kontuan izan da, bi entrenatzaileek honako 11 hauen aldeko apustua egin dute. Real Madrid dagokionez Kurtua izan da atepean, atzealdean lauko lerroan Fede Valverde eskuinaldetik, gaurkoan bueltatu da Uruguaiarra arazo batzuk izan ostean, Ferland Mendy izan da ezkerretik, Asensio eta Rudiger atzealdearen erdialdean, Txuamenik eta Kamabingak osatu dute euskarri bikoitza, erdipuntan izan da Brahim, sekulako norgehiagoka jokatu du Brahimek, aurreko batean ere Leganesen aurka barnek aldetik ikusi genuenean oso errendimendu ona eman zuen Malagako, baina Marokorekin internazionala den jokalariak, eta gaurkoan ere sekulako kalitatea duela erakutsi du. Eskuin aldetik Rodrigok jokatu du, ezker aldetik Viniciusek eta goian izan da Kylian Mbappé. Atletico Madrid dagokionez, Simeonek 4-4-2 sistemarekin hasi du norgehiagoka, Oblak izan da atepean, lauko lerroan atzealdean Llorente eskuin aldetik, Galan ezker aldetik, ikeragarri sufritu Javi Galane gaurkoan, esango nuke haundi ez oso handi geratu zaiola maila honetako norgehiagoka bat. Lenglet eta Jimenez izan dira atzealdearen erdialdean, barnek aldetik Zelai erdian Barrios eta Depol izan dira, kanpo aldetik eskuin egaletik Giuliano, ezker egaletik Samuel Lino eta goian Griezmann eta Julian Álvarez. Partida hasieratik ikusi da bi taldeak ez zutela nahi itxu-itxuan presioa egin, nabaritu da joaneko norgehiagoka zela gaurkoa, askotan bi taldeek errespetu handia izan ohi dute joaneko norgehiagoka denean batez ere, ez dute itxu-itxuan presiora joan nahi izaten, eta gaurkoan hori demostratu dute bi taldeek. Eta hala ere, jada lehenengo minutuetan ikusi da, orain gutxi aipatu dugun moduan, Javi Galani handi geratu zaiola kanporaketa hau. Fede Valverdek baloia hartu du, hor egalean, ezker egal horretan hain zuzen ere sekulako zuloa geratu da, hor gainera ikusten da, telebistako kameretan nola Simeonek lin hori apur bat gehiago aurreratzeko esaten dio, baina hor ez duena ikusi da sekulako zuloa zegoela. Fede Valverde kordea bai ikusi du, lasterka egiteko baloia jarri dio sakonean Rodrigok erraz irabazi dio postua Javi Galani, area barruan sartu da, sekulako errekortea egin dio Lengleti eta ezkerrez Maixuki sartu du gola, ikeragarrizko gola egin du brasildarrak, lehen da biziko minutuetatik jada Real Madrid erasoan bere zigilua uzten hasi da, eta Atletico Madrilentzat gauzak ez dira bat ere ongi hasi, ziur aski Simeoneren gidoian partida hasieran apur bat eutsi eta batez ere atzealdean egonkor eta sendo mantentzea izango zen, eta gero bere aurrelariek petroleo atera zezaten, baina erabat Real Madrilek beste gidoi bat jarri dio norgehiagokari eta horretara egokitu behar izan du argentinarraren taldeak. Atletico egokitu da, inolako zalantzari gabe, egia da hasieran pixka bat kosta zaiola, Real Madrid ez dugu esango aparteko jokoa egiten ari zenik, baina bai Fede Valverde, Mendy ere ez, bi egal horietatik asko ari ziren igotzen. Vinicius eta Mbappé gaurkoan Real Madrileko bi zar nagusiak oso desagertuta ikusi ditugu ia norgehiagoka osoan zehar, baina batez ere partidaren hasiera horretan Viniciusek ezkerralde horretatik ezin zuen buruz-buruko jokaldirik bilatu, Kylian Mbappé ere ezin zuen zirrikiturik bilatu eta bere erritmo aldaketa horiek egiteko aukerarik ez du izan, eta apur bat
gaztainak zutatik atera dituztenak edo babak heltzetik atera dituztenak Brahim eta Rodrigo izan dira lehen minutu horietan. Txuameni eta Kamavinga ere ez ditut fin ikusi, Atletico Madrilen berriz Lino eta Giuliano hor ari ziren saiatzen erasora joaten, baina egia da eskuin hegaletik Fede Valverdek sekulako norgehiagoka egin duela eta Antxelotik eskertuko zion bakarren bati Fede Valverde gaurko norgehiagoka honetarako egon ahal izana. Minutuak aurrera egin ala, baina partida oraindik ere oso irekita zegoen, esan dugun bezala, baina 32. minutuan apur bat Atletikok ere erasora jo duenean, eta esango nuke Javi Galanen erreakzioa bere norgehiagoka apalaren barruan noski ona izan dela, ez baita erraza askotan lehen da biziko minutuetan gola jasotzen duzunean eta egin batean zure erruz izan denean edo hor gero erasora joatea, baina Lino kosongi egin dizkio estaldurak eta bai hor Simeonek ikusi du zerbait aldatu beharra zeukala, eta hain zuzen ere Javi Galane Juliani eman dio baloia, Kamavingak presioa egin du, sartu dio hanka, baina gero errebotea edo aldaratzea Julian Alvarezentzat joan da. Julianek pixkanaka arearantz egin du lasterkaldia, arean sartu denean azen olako jaurtiketa egin duen eta Tibot Kurtuaren atea gainditu, aurrelari bat bola dagonean dagoenean dena sartzen zaio, eta gaurkoan Julianek horixe demostratu du, sekulako momentuan dago Argentinarra eta gaurkoan horixe demostratu du. Hortikan aurrera gainera Atletico Madrilek benetan jarrera oso ona erakutsi duela esango nuke, erabat erasora joan dira inungo espekulazio gabe. Real Madrilek hor sufritu du apur bat eta Txamartingoentzat ez dira une gozoak izan, batez ere kontuan izan da hurrengo norgehiagoka Manzanares aldean izango dela, baina lehen zatia banako emaitzarekin amaitu da, bigarren zatian ere entrenatzaileek ez dituzte aldaketak egin eta Atletico askoz ere hobeto sartu da. Real Madrid lehen da biziko minutuetan sufritzen ikusi dugu, bere aurrelariak eta zuloak ezin bilatuz, Brahim berriz ere protagonista, bere lasterkaldi horiekin eta barnekaldean apur bat jokoa hegaletara bideratu nahian, baina ez du hori lortu, ez da ere Atletico Madrilek berriz behin eta berriz erasotu du, Griezmann desagertuta xamarrik ikusi dugu, Pablo Barriosek baloia oinetan zuela ez du norgehiagoka ona egin, baina lapurtzerako garaian fin ibili da, De Paul ere fin ikusi dugu, eta hor apur bat Julian bilatu nahian zebiltzan badakitelako zenolako unean dagoen, baina futbolak ez du nonbait meritu eta zulertzen hori askotan ikusi izan dugu, eta mendik Atletico Madrilek despiste bat izan duenean atzealdean, hor eskuin alde horretan ez dira ongi ulertu Marcos Llorente eta Lenglet eta Lino, eta hor sekulako zuloa geratu da. Mendik Brahimi eman dio baloia eta Brahimek haze gola egin duen eskuinarekin, bi atzelari gainean zituela, zuloa bilatzeko gaitasuna eduki du Malagarrak eta haze gola egin duen, 2-1 izan da, ez zuten inondik inora ere espero, jada gainera Carlo Antxelotik Luka Modric Brahimen orde ziuraski aldatzeko aldaketa prest zuen, baina gol honen ostean noski ez du egin aldaketa oraindik ere, baina 7 minutura bai, Kamavinga kendu du eta Modric sartu, Real Madrilek beste kalitate bat behar zuen. Luka Modric oso momentu honean dago orain, baina badakigu 37 urte ditu, dosifikatu egin behar da, eta noski ezin ditu minutu guztiak jokatu. Kamavingaren norgehiagoka oso diskretua izan da, hasieran urduri xamar, prezipitatu xamarrek ikusi dugu, egia da lehen da biziko golean meritu handia duela izan ere, bera izan da Fede Valverderi pasea sartu diona, eta ondorioz apur bat zulo horiek edo iriki dituena hasiera horretan, baina orokorrean Kamavinga geztu partida hona egin, eta Modricen partida, gustatu zait hor Real Madriden jokoari norabide eman dio apur bat, eta fin ibili da kroaziarra. Atletikok ere bere ala mugitu du aulkia, kasu honetan Giuliano eta Lino atera ditu, eta Gallagher eta Nahuel Molina sartu, Giulianoren norgehiagoka ez aurrekoan Atletiken aurka bezain ona, gaurkoan ez baitu hainbeste aukera eduki zuloetatik eta
lasterka egiteko, Mendik nahiko kontrolatuta eduki du, baina norgehiagoka ona egin du, Lin hori ere beste horren beste gertatu zaio, eta apur bat itzuliko norgehiagokari begira edo horretara bideratu fokua Simeonek apur bat, eta Gallagher eta Nahuel Molina atera ditu. Nahuelen partida diskretua, esan, gerora Viniciusekin ikeragarri sufritu du, hasieran Viniciusek ez ditu aukera asko izan, baina gerora Nahuelekin apur bat nahi zuen egiten aritu da, eta Gallagherrek ere nahiko partida diskretua egin du, horreia da defentsan Real Madridek ez diela asko exigitu, baina minutuak aurrera joan ala Atletico saiatzen zen, baina bazirudien bitaldeak konformatzen zirela, 2-bateko emaitza horrekin, Real Madrid baloia mugitzen, baina atera itxu-itxuan joan gabe, Atletico Madrid ere atzealdean egonkor egon nahian, 71. minutuan Griezmann kendu du Lenormand sartzeko, eta hemen 5-4 bateko sistema ezarri du, Julian punta bakarra zela, Lenormand, Jimenez eta Lenglet atzealdearen erdialdean, Nahuel Molina eta Javi Galan ezker eta eskuin hegaletik, eta gero zelai erdian Gallagher, De Paul, Barrios eta horiexek, eta Lenormand atera du. Griezmannen norgehiagoka esan dugu, diskretua, gaurkoan ere ez du agertzerik izan, ez dago puntu honean, eta apur bat Julianek ere esango nuke itzala egiten diola Griezmanni, baina Simeone konfiantza handia du beregan, eta gaurkoan ere 71 minutu jokatu ditu, eta 75ean De Paul eta Barrios kendu ditu Correa eta Zorro sartzeko, esan aldaketa hauek behar zituen Atletico Madridek golaren bila joan behar baitzuen logikoki, baina ez dira eraginkorrak izan. De Paulek eta Barriosek esan dugu, partida ona egin dute, Barriosek batez ere baloia lapurtzerako garaian eta fin ikusi dugu, baina De Paul ere oso momentu honean dago eta gaurkoan hori erakutsi du. Baina teorian erasoko aldaketak egiten dituzunean aukerak sortzeko da eta ez ditu sortu. Atletico Madridek egia da, apur bat Real Madrid atzean sartu gali izan duela, baina inolako arrakastari gabe. Eta 82. minutuan Valverde kendu Lukasen ordez, lesionatuta egonda, badakigu, eta egia esan sekulako partida atera du. Goleko pasea berea da, gerora ere zenbait mozketa egin dizki hor Atletico Madridi, partida ona eta beste behin ere eskuinalde horretatik ongi mozten Valverde, eta Lucas Vázquez atera da, eta esango nuke espero baino gutxiago sufritu duela, hor Regaletatik eta Julianek apenas behartu du, Zorrozek ere ez, eta ongi bete du gaurkoan bere lana, eta azkenik partidako izarra Brahim kendu du 89. minutuan, jada esan dugu minutuak aurrera, partida nahiko geldituta, aukerari gabe, aldaketek ere ez dute eraginkortasun handirik izan, eta Brahim kendu du Enrik ateratzeko, Brahimek sekulako norgehiagoka jokatu du gaurkoan, gola egin du, baina horrez gain barnekalde horretatik Real Madrid sekulako zuloak ireki dizkio, arrisku handia sortuz, kalitate handiarekin, zelai osoan ibiliz benetan sakrifizio handiko partida gaurkoan Brahimena, eta Enrik atera da, minututxo bat jokatzeko, 4 minutu hain zuzen ere, eta orokorrean Real Madridentzat albiste ona dau, 2-bateko emaitza, baina egia da partida honen ostean Metropolitanorako kanporaketa hori erabat irekita geratu dela. Ea zer gertatzen den beraz, noski kirolunean izango duzue datorren astean norgehiagoka horren analisia, hauxe izan da esan beharreko, aurrengo gehiago izango duzuen bitartean izan agur.